Ni Ibernaiz, elikagaien teknologia arloko ikerlaria eta 14 urte daramatzat Leartikerren lanean. Ni Ainitza naiz, masterra mailako lana eta etorri nintzen Leartikerrea eta ordustik hemen nabil lanean. Ni Iratxe naiz, elikagaien teknologiako ikerlaria eta 18 urte daramatzat hemen lanean. Apa, ni Kepa nahi, Mondragon Unibertsitatean ikasi nauen eta 5 urte darut ez Leartikerren lanean. Hola, yo soy Mikel, realicé la tesis doctoral en la fatiga en cauchos en Leartiker y llevo ya 16 años trabajando aquí. Kaixo, ni Borja naiz, Leartikerreko berrikuntza estrategikoko departamentuan egiten dut lan eta, bueno, lau urte daramatzat ja Leartikerren. Arronao Leartiker proiektuan parte izatiaz eta nei Leartikerretik atentzioa deitu zina bertako proiektu interesgarri eta berritzaileak dira. Aipatuko nuke Leartiker eguneratuta eta berrikuntzari begira dagoen zentro teknologikoa dela. Horregatik, erantzunkizuna eta zehaztasuna dugu oinarri moduan lan egiterako orduan. Niretzako Leartiker hasten nahi dan familia txiki bada eta elkarri lagundu aurrera egiten ari gara. Nik sentitzen dut Leartikerren nahitzen duen lanan bitartez, ba, inguruko enpresatan be eragine dakule. Leartikerren dakun malgutasun ebe goraipatuko nauen, alde batetik, etxetik lanitzeko aukeri dakulakon. Gainera, hemen beti ulertu eta respeta izan diez langileen egoera personalak, eta horregatik konziliazio on baten aldeko apostu egiten dalako. Para mí Leartiker es sentirse o trabajar en un grupo que está basado en la colaboración y el positivismo. Eta aurten tokatu zaite urrengo laburtetarako Leartiker 25 plan estrategikoan parte hartzea eta egia esan gozada bat izan da. En Leartiker tenemos una visión clara, ser un equipo de personas orgullosas de pertenecer al proyecto, ser referentes en nuestras tecnologías y con proyección internacional. El objetivo es claro, aportar valor al tejido empresarial y a la transformación sostenible del entorno. Confianza, rigurosidad investigadora, implicación, servizurako gogoa, positivismo.